Egunon ikusentzuleok zer moduz azokan gaur saioa duzue hau, eta Durangoko azokatik zuzenean ari gara gaur, bigarren eguna sormenaren lurraldean, ikasleak dira protagonista, atzo beharrean gaur delako aurtengo edizioan ikasleen eguna, eta eurendako prestatutako asko eta askotarikoak izango dira gaur hemen, zuei ere eskainiko dizkizuego horietako asko eurak izango baitira protagonista gaurko egunean eta gaurko gure saioan ere, baina bestelakoak ere izango ditugu, hemen denetarik gertatzen ari delako barkatu, eta gaur idazleak ere izango dita protagonista. Nerekin gaur Nerea Arrien idazlea, berak Ereinekin argitaratu berri du liburua, Irruter izenekoa, kaixo Nerea? Bai, kaixo. Zer moduz? Ondo, ontxe heldu barri. Oraintxe heldu barri, beraz, buelta emateko denbora barik. Ba, beitu, heldu naiz, sartu naiz liburua pizkat ikustera eta zeuekana. Bai. Oso ondo. Nerea, Irruter da nobelaren izena. Bai. Bueno, ez dakit, izerak berak ere gauza asko esaten ditu, eta horietako bat, nolabait ere, teknologia berrien mundu horren bueltan ere ari zarela, ezta? Bai, bueno, aukeratu neban izenburu hori, ba, pizkat labur biltzen dago, ez? Da, hiruko trama bat, eta testu ingurua dira sare sozialak, eta horregaitik hori, ez? Twitterreko amaiera hori. Bai, pizkatxu bat horregaitxik, bai. Sare sozialen gai horrek zein garrantzia dauka bertan, novelan bertan edo garapenean edo idazteko moduan? Bueno, garrantzia dauka alde batetik traman, ze partekatzen den bideo bat, sare sozialetan partekatzen den bideo bati buruz da trama, eta beste alde batetik, ba, egituran, ez? Novela bada, baina, bueno, da novela bat pixkat oso azkarra, irakurtzen dena oso azkar, kapituluak oso motxak dira, tweetan formatu hori, ez? Motxa eta asko esan hitz gutxitan. Eta... Zer ematen dio horrek novelari? Ez dakit, askartasun bat edo askartasuna batez ere, ze gero berez lortu nahi neban askartasun hori badaukalako puntu bat, errepikarkotasun puntu bat, iruki horrek buelta asko ematen ditulako euren artian, arrainak arrainontzian modura, eta horre pizkat ondoratzen da belez erritmua edo, pizkat sartu neban hori, modu horretara. Kapitulo motxak, eta, bueno, egitza esan ere, neuri holan errezago etxen jat, idazteko orduan. Bai. Hori da, aukeraketa bat izan da, modu honetara egingo dut, honegatik edo besteagatik? Bai. Bate pentsaleik, igual neska honek egin dau, Twitterreko tweet batzuk idatzi edo ez da hori. Osa, novela konbentzional bat bezala izan leike, kapitulo motxakin, gero bai badauka aportazio batzuk esaldi motxak, erreferentziakin sare sozialetara, bai Facebook, WhatsApp, Twitter, baina gehien bat izan da, hori, emateko dinamismo bat ondoratzeko arrisku hori kentzeko, eta neure idazteko moduari egokitzeko. Nerea, formaz hitz egin dugu pixkat, joango gara mamira ere, baina zure baimenarekin egin behar dugu beste musika proposamen batera, berehala gora hemen Nerea. Kasu honetan, Amaia Txintxurreta, Beñat Asiariren, Joseba Irazokiren eta Julen Asiariren disko berria aurkeztera datorrelako, basoan proposamenarekin Durangon aurkeztu dute, eta esperimentazioa du oinarri diskorrek, Amaia Txintxurreta da eurekin. Bai, miren, hementxe gaude elkarreko estanean, basoan izeneko diskoa orkestera etorri baitira Joseba Irazoki eta Julen Atxiari, Beñat Atxiari, Julen semea ere taldeko kide da. Zelatan elkartu zarete basoan izeneko diskoa aurrera eramateko? Bueno, lehenik eta nik Beñaten musika honitz maite dutelako eta banuen gogoa berarekin lan egiteko, noizbait. Eta gero elkartu gaituena izan du da batez ere Robbie Basho musikari amerikarra, ez? Eta, bueno, hori egin dugu, ez? Robbie Bashoren kantutegia pixkat errepasatu, gure aldera eraman, eta hortaz aparte gure sorkuntzak ere bere espirituarekin eman, ez?
12 kantuz osatutako disko argitaratu duzue, Robi Baxo komentatu du Joseba Irazokik, oker ez baldin banago, 12 kantu horitako 5 dira haren bertsioak, ezta? Bai, baina gure saporearekin, gure manerarekin. Eta besteak dira komposaketa berriak, itxaroborda laguntzarekin. Itxarobordak ez itzulpen ditu poema batzuk, baina musika berriak sortu dira ere. Ordean, hau da gure lorea, lore berria, gure uda berria, 12 kantu. Julen semearekin aurretik diskoa ere argitaratuta daukazu zeuk. Ze desberdintasun izan du honek, Joseba Irazoki ere tartean sartuta, eta bueno, hiruron artean nolako hartu emana izan duzue disko hau aurrera eramateko bide horretan? Ibai bat, hiru iturrirekin, nik ahozko iparraldeko ahozko kulturatik heldu niz, baina okan ditut esperientziak bai jazz mailan, free jazz eta olako gauzetan, eta bai mundu zabaleko musiketan ere, eta semiak bere ukan ditu ere esperientzia iniz, eta biztan da Josebak, oso berezi eta oso ederrak, eta Ibai bat, hiru iturri egin dugu gure artean diska horien. Ibai, emaritxu bat, sortu duzu orduan ez da, Joseba? Bai, nik uste diska, zabala gelditu zaigula, ez? Bakoitzaren esperientziak hor uste dut isladatu direla, bakoitzaren musika egiteko moduak, eta nik uste modu naturalean isladatu ditugula, hori, bakoitzaren, background horiek, ez? Eta zer nolako harrera izan du momentuz diskoak, hona etortzen diren zeuen jarraitzaileek eta zer esan dizuete, nolako feedback hori ari zarete lortzen entzulengandik? Ene ideuriko gauza simplea da, bihotzetik etortzen da, bihotzez bihotz. Oso simplea, oso garbita indartsua, eta ara da gure manera pentsatzen dut. Eta gaur ahotsenean, ordu bat erdietan, ahotsenean solasaldia emango dute, lan honi buruzkoa, Joseba, prest? Bai, guri musika egitea gustatzen zaigu eta elkarrizketetan eta ezakit sobera eroso egoten garen. Baina, bai, badakigu diska bat egin dugula eta hori aurkeztu behar dela eta, ongi, gainera Otsaniakoak uste dut lan ederra egin dutela 10 urte hauetan eta, plazerra izango da horregotia. Gonbidatu nahi dituzu ikusentzuleak, azokara gerturatu diren horiek guztiak zeuen solasaldi horretara gaur ordu bat erdietan joateko? Ados, bede ongi etorri, zatozte, eta presentatuko dugu diska hori, esplikazioak ukanen dituzue, eta aizanen gira hola pozik, elgarrekin pentsatzen dut. Miren ikusten duzu, entzun duzu, hementxen pozik gustura daudela urtengo azoka honetan, euren disko berri hori, basoan izeneko disko berri hori aurkezten, eta ordu bat erdietan ahotsenean solasaldia ere emango dutela. Hortxe gonbidapena ordu bat erdietan, hirukotea, egongo dela solasaldien gunean, ahotsenean solasaldien gunean. Eta guk hemen jarraitzen dugu, Nerea Arrienekin, berak bueltaka dabil, zilan ezin geldi egon, berak Irruter novela ekarri duelako. Beste bat ere bai, gaztetxuendako. Bai, atrapaguna deitzen da. Osea, bikin etorri zara. Bai. Aurten bikin. Oso ondo, jarraituko dugu Irruterrekin, da gero egingo dugu bestearen aurkezpen txiki bat. Esan dugu, portadan ere hirukoa saltzen da, ez da, 6 hanka. Zein da mamia, novelaren mamia? Horrek 6 hanka dira 3 pertsonaienak. Dira 3 pertsonai, mutil bi eta neska bat. Eta nahiko naskagarria dira gisa esan. Zitalak, berekoiak, matxistak. Eta, hola nahi dut, hola inideatze dut, azkenian liburuan mamila da intimitate motak, ez? Hor badago bideo bat partekatzen dana sare sozialetan, intimitate modu bat, ez? Sare sozialetan partekatzeko, baina badago pertsonaiei sortzen, pudore gehiago sortzen dutzen intimitate beste intimitate mota batzuk. Eta horren inguruan, pertsonaiak eraikitzen dute estereotipo bat, eskutatzeko intimitate mota horiek.
bai, eta Nola baiteko kareta bat, ero? kareta bat, eta kareta horretan badago bere izate santar hori, ez? Pizkat enpagua moten da, egisa esan. Baina gero bauke hor gizatasun punto bat, eta hortara heldu naz ni novelana amaixerara heltzeko. Zergatik gai hori, zergatik estereotipen gai hori, Nerea? Bueno, estereotipoen gaiza, ni nahiko salianaz, sare sozialena. Eta hor ikuste oso, sare soziala dira estereotipoan sumuna, ez? Hor dana gara guapuenak, listuena, politikoki zuzenenak. Asmatzen dugu gure beste izan gura dugun hori, edo? Horixe ez, utopian eskaparate bat. Eta holan, ibiltzen azelez asko eta holan pentzan eban. Bueno, niko neri buruz idatzi diot. Eta gero honekin lotuta Italian emontzan kasu bat, neska batena, bere buruaz bestein zeban, holako kasu bategatik, ez? Sare sozialetan partekatu zen bideo bategatik. Eta, lotune bana begeize eta holan... Prozesua zer nolakoa izan da, idazteko prozesu hori, disfrutatu duzu, sufritu duzu? Ez da egin, nik idazteot beti, ez? Batzutan horri guztiotez, kajoian botata, eta, oin eukiot aukera argitaratzeko, eta, pospozik. Baina nitzako, idaztia da, korrika iten zoia zen modura, geratzen zarela komodioz, ez? Gero. Baina pizka sufritze oso be. Eta idazten be bardin. Geratzen zara kriston ondo, baina, badauka bere sufrimentua tala, ez? Bere disiplina... Eta horrela, horrela ez atera zait, gaur ez zait atera, ez? Kendu, bota... Eta, gero, alde ludikua be bai, ez? Pizka farandulera bazara nire modura, sartze zara bestien bizitzan, eta zeure bizitza normal hori aldatzen dozu momentu batez zeo zer magikuago edo ezberdinago. Igual horregaitxik idazten dozu, ez? Nerea, mil esker, Ereinen estanean, irruter, ez da, salgai, eta, disfrutatu gaur egunaz, badakit ez zarela hemen ona bihar eta etzi etorriko, gaur duzula eguna horretarako, eta ea, a ber, disfrutako, eta tope. Hori da, eskerrik asko Nerea. Zeuri. Eta sorte hon. Eskerrik asko. Eta gu ikasleen gana egin behar dugu, eureak dira gaur protagonista esan dugu, eta Amaia Txintxurreta euretako batzuekin da. Bai, miren, hementxe gaude, Plentziako 17 urteko Maialen eta Ainoa ikasleekin. Zer moduz doa azokaz eguna zeuendako gaur ikasleen eguna izanik? Oso ondo. Gustura? Bai, asko gustatzen zaigu gehiena musikaren partea. Musikaren partea eta bioi hor diskoekin ikusten zaituztegu, zer da zuk erosi duzuna? ETS-eren diska, DVD-a eta berria. Eta orain zinatuko didate. Beraz, gogotxu, zaude horre, orain lortu duzu disko erostea, DVD erostea, eta oin sinaduran zain? Bai. Ilusio, zetorri zara, ez dakite buruan bazan neukan ja lan hau eroste? Bai. Buruan neukan atera zutenetik. Ideia garbia orduan. Bai. Eta zeure kasuan, Maialen? Glaukoma. Zergatik glaukoma? Asko gustatzen zaidalako. Entzun dudan abestia da Kaiola, oso polita iruditzen zain. Ze guapa zauden da, esaten duen hori? Bai. Ederki, eta zein asmo dituzue gaurko? Pizka bat dena ikustea eta gian liburu batzuk erostea edo... Baina oraindik nila nire helburua lortu dut. Zen hau erostea eta ja pozik nago. Eta zuk zure helburua lortuta? Ez, oraindik zezateken diska berria erosiko dut. Primeran, ondo segi, hementxe ditugu beste ikasle batzuk ere, zuek ondarrutik etorri zarete gaurkoan, ez da? Aber, lekutxo bat egin dazu hemen, bai, ez da? Bai. Eta zer da egin duzuena orain artean? Ikusi gauzak. Ikusi, momentu zerbait erosita bai? Aber, erakutsi. Kalendaxu. Bi kalendaxu diokan. Baina, zainga jente gexo etorteko, dalanik hor momentun argazkisak eta gataten. Argazkisak, zeinekin atera dituzu argazkiak? Bueno, Txapelpunk, Zurine eta Fran, eta Eider, Izaroaz. Eta? Ilusioz. Joder! Bai, ilusiota. Kontzertuetan eta jarraitzen dituzue? Segun, herrire etorte mari junetxe gai ikustea. Bestelan, segun beste herrixetan ero,
Bai. Eta gaurko eguna zuendako berezi izaten da? Bai. Bueno. Bai, asko bai. Zuek ez dakite, etorri zareten eskolako guztiak batera, etorri zareten zeuen aldetik. Bai, institututik etorrika. Eta zuek etxeko lanik ez dituzu ekarri? Ez. Izan ere, ikasle batzuk ikuste ditugu papelekin hortzen hemen azokan dauden lanei buruzko galderak erantzuten, zuek horrelako etxeko lan barik etorri zarete orduan. Ke ba, eskolan egin duzen galdera batzuk, baina ondiokan ez duen. Ixe bez. Baina egin duen bai. Orduan, momentuz, egutegi batzuk bai, irakutsiko ditugu? Bale. Urtia ondo azteko, ene. Iaia? Bueno, egutegiak bai, eta zuek beste zerbait erosteko gogorik bai, asmorik bai? Onegan ikusten, segun ze topaten dauen, hartuko guztain mazko bai. Zeuek argazkiak eta atera dituzue musikariekin, idazleekin, nortzukin? Zuzeneaz. Zuzeneaz? Bai. Ah, bai? Aurkitu Zer, hortxe zer ikusi jau da argazkia da beraz. Begira. Bueno, primera pasatzeko asmotan etorri zarete ikusten dugu, eta horrelaxen eutziko diegu euren bidea egiten, musikari, idazle gehiagorekin topo egin dezaten, eta euren gustuko lan horiek eros ditzaten, miren. Euren gustoko lan bat izan daiteke Janis Joplin, hori da hain zuzen ere Uxue Alberdiren azken lana, Susa argitaletxerekin argitaratutakoa, eta hemen da gurekin Uxue bera, kaixo Uxue. Kaixo egunon. Bueno, Janis Joplin, ez da musikari handi baten izen hori, baina ez dakit gero liburuan bertan erreferentzia zuzen askorik dagoen berari, ez da? Bakarra. Bakarra. Bakarra eta laburra, bai ez. Protagonistaren goitizena da, Janis Joplin den elkarrekin, aitak deitzen dio hala. Zein da beraz, Janis Joplin? Nagore Vargas da, bere benetako izena, eta Nagore Vargas da, 80ko hamarkadaren hasieran Euskal Herriko herri industrial bateko langile auzo pobre batera jaiotzen den neska bat, bere identitatean ertz asko dauzkana, alde batetik amaren aldetik Goierriko baserri zar eta pobre batetik dator, eta aitaren aldetik berriz Andaluziatik etorritako migranteen aldetik, denak ere herri industrial batean topo egingo dute, 80ko hamarkada bizi horretan, eta hor hasiko da bere nortasuna eraikitzen. Gure belaunaldiko edozein neskaren historia izan diteke? Ez, edozeinena ez. Nagore Vargasenak berezitasun asko dauzka, hasteko adibidez nire gurasoak biak dira euskal jatorrikoak, eta Nagorerenak ez. Klaseari begiratzen baldin badiogu ere gu aurra ginenean danoi esaten ziguten klase ertainekoak ginela, baina hori gezurra handi bat zen. Hor zeuden klaseak, eta behar handiekin hazitako familia batekoa da, tabernarien alaba da, 80ko hamarkadan etxean bertan bizi du Iesaren arazoa, izeba hilko zaio Iesak jota, eta garatu beharko du oso nortasun gogorra, errebeldea, gotorra, beti gauza guztia aurre egitekoa, eta alde hortatik oso pertsonaia fisikoa da, denari gorputzarekin bizitzari aurre egiten diona, gorputza jarri zarresku guztien aurrean, eta aldi berean gogoetara jotzen duena. Eta, nik uste novelaren muina pertsonaia dela, eta pertsonaia indartsua dela Nagorerena. Nola sortu da Nagore bera? Nondik, ze beharretatik, zer lortu guran? Nik uste olako gauzak sortzen direla, olako nasketa batetik badago nire ume eta nera bezaroko elgoi barrura edo elgoi barren antzeko herriak ekarri nahia, badago identitateari buruzko gogoeta bat egin nahia, zen Nagoreri zerbait gertatuko zaio bere bizitza eta bere ordurarteko bizirauteko estrategiak paralizatuko dizkiona, utxetik hasi beharko du estrategia berriekin eta identitateari buruz, bai pertsonalki eta bai herri gisa kolektiboki gogoetatzeko asmoa baneukan asmoa baita ere Iesaren gaia gaur egunera ekartzekoa, eta, Elgoibarren eta inguruko herrietan ezagutu genituen halako auzoetako giroa ekartzekoa, eta gogoeta pertsonar eta politikoak nastekoa. Uste dut, Nagoreren aitak, Janis Joplin deitzen dion horrek, zer esan handia duela bere identitatearen sorkuntza horretan, ez da? Bai, Nagore da, erabat aitari begira ezitako eta osatutako pertsona bat. Aitak eziko du beldur guztien aurka, arrisku guztiak hartzearen alde, amildegitik jauziara eginaraziko dio behin eta berriz, eta hainbesteko izango da aitaren eragina, Nagorek nerabezarorako beldurraren mekanismoa adibidez, inhibituta ekiko duen erabat, ez du beldurrik sentituko, eta aitaren
jokabidea da nolabait, amildegitik bultza egiten dio, bera da jaurtitzen duena alaba bizitzara, modu basati batean, eta erortzen denean, behan itxaroten dio besoetan hartzeko. Badauka alako joku doble eta perbertso samar bat, eta aldi berean, aita ganberro bat da, sindikalista da, aldi berean, eta berneroa, gero, eta oso pertsonaia bizian ni asko divertitu naiz, aitaren pertsonaia idazten. Zer da, muturreko egoera asko azaltzen da? Bertan, muturreko egoerak ero azaltzen dira bertan? Muturrekoak kotidianotasunaren edo egunerokotasunaren barruan. Nagoreri gertatzen zaizkion gauza asko eta asko etxe askotan gertatuko ziren, baina muturreko emozioak biziaraztera eramaten du, naiz eta bera ez den ohartuko, ze berak arruntasunaren barruan biziko ditu horiek. Ze egitura aldetik eta nola egin duzu, ez dakit narrazio lineal bat den, atzera saltoak dauden, nola kontatu duzu? Atzera aurrerako saltoz osatutako novela bada, batetik 2010-etik 2014 arteko tartea kontatzen da, Nagorek 2014an 28 urte dauzka, orduan 28tik 32 bitartekoa, eta tartekatzen da 80etako eta 90etako historia Nagoreren haurtzaroarekin eta nerabezaroarekin nahastuta. Protagonista nagusia Nagore bera, bere aita ere aipatu dugu, ez dakit pertsonaia gehiago ete dauden bueltan. Bai, pertsonaia asko daude, hor dago nik uste nagusienak Nagoreren aita, Nagoreren mutil-laguna Luka eta lagun mina Irantzu direla, bai behintzat, 2010-etik 2014ko historio horretan. Gero iraganean, hor daude presentzia nabarmena daukaten Izeba, Iesakota hilko dena, Nagorek 74 urte dauzkala, Nagoreren amama, Iesaren kontrako komiteetan militatzen hasiko dena, eta alaba galduaren minari oso era politikoan erantzungo diona, Angel, Nagore umetan ume moduan tratatzen duen bakarra, ze beste guztiek propulsatzen dute bizitzan aurrera, eta 14 urterako pertsona heldu bat bezala bizi da. Eta gero bigarren mailako, bigarren da hirugarren mailako beste hainbeste, bai espazio eta bai pertsonaia aldetik, nahiko zabala da, bai, sarea. Eta elkarrizketak ere asko erabili dituzu, ezta? Bai, dialogo pila bat eta ekintza pila bat dauka, oso azkar egiten du aurrera, batez ere iragan hurbileko pasarte horietan, iragan urruneko, 80ko hamarkada horietako historiak narratiboagoak dira, deskriptiboagoak, pixka bat motel xeagoak, nahi eta bilatu dut kontraste hori, baina novelako pasarte asko, ekintza asko eta gogoeta asko dialogoen bitartez ematen dira, eta bilatu dut historio sakonarekin kontrastean izan zedila estiloa oso harina, oso bizkorra, fluituko zuena, eta horren bilaritu nahi zirazten. Elkarrizketetan gauza asko esaten direla, ez da? Batzutan, badirudi errazago dela narrazio jarrai baten gauzak esatea elkarrizketetan baina zu lortu duzu. Bueno, ni asko gozatu dut dialogatzen, eta saiatu naiz dialogoetan gauza diferenteak egiten. Dialogoen bidez ekintza aurreratzen, ekintza gelditzen, suspentzia sortzen, gogoetak sartzen, eztabaida sartzen, deskribapenak sartzen, nortasunak eraikitzen, hori dena egiten dialogoen bitartez, eta oso esperientzia ederra izan da egia esan. Zer izan da zuretzat Janis Joplin idaztearen, prozesu hori nolakoa izan da? Disfrutatu duzu? Novela dan modukoa esango nuke, oso intensoa. Oso intensoa, eta izan duena, novelak baino gehiago plazerretik, ze novelan oinaze handia dago, nire kasuan oinazerik ez, logure handia, loari ordu pila bat lapurtu dizkiot novela idazteko, azkenengo urtean egunero idatzi dut, azkenengo 6 hilabetean 6-7 ordu sartuz egunero, orduan iaia erotzeraino, baina errepikatuko nuke, oso ederra izan da. Gaur uxue Durangoko azokan izango zaitugu, Sus argitaletxearen estanean bertan, eta zurekin hitz egiteko aukera izango da gaur. Bai, hemen bueltaka ibiliko gara, larun batean egingo dugu aurkezpena otxenean, baina bai gaur eta bai larun batean, eguna hemen pasatzeko asmoa daukat, lagunekin batera, eta aspaldiko laguntzarrak ikusi, eta Durangon egiten duguna egin. Bai, toki ederra da ez, sortzaileok elkar ikusteko, eta... Batzutan eskutatzeko gogoa ere sartzen da, baina komunera joango gara olakotan. Hori da. Eskerrik asko, Uxue, eta mil esker. Eskerrik asko. Eta Saratik etorri diren ikasle batzuekin da Amaia Txintxurreta, gure lankidea, aurrera Amaia. Bai, miren, hementxe gaude, Saratik etorri diren ikasle batzuekin, Ziburuko eskolan dabiltza hauek eta gaurkoan, guztiak etorri dira ona Durangoko azokara. Zer moduz doa eguna zuendako? Ongi, bai. Zer da egin duzuena? Galdezketa bat, erantzun dugu paper batekin,
eta elkarrizketa bat. Izan ere hauek etxeko lanekin etorri dira, hemen duzue papera, zer da, zelako erantzunak eman behar izan dituzue gaurko lan honetarako? Noiz egina diren diskoak, liburuak noiz argitaratuak diren, eta holako zerbait. Eta gustura zabiltzate gaur azokan? Bai, oso gustura, bai. Joan gira Kalakan ikustera eta horra esplikatu diaten nola egin duten diskoa eta biziki ongi zen. Izan ere, zu ilusio honekin etorri zara, ezta? Pixkat Kalakanekoak ikusteko eta azaltzeko euren disko hori, ezta? Ez bakarrik Kalakan ikusteko, baina bai, pixkatari. Iruditzen baldin bazaizue, joango gara, ea aurkitzen ditugun Kalakanekoak hemen euren estanean, uste dut lehen behintzat bazebiltzala horre sinadurak eta egiten, zer dauka Kalakanek zuretzako? Kalakanen musikak zer dauka zuretzat? Ez dakit, asko maite dut eta gainera euskal musika da, orduan pixkat gehi bat da niretzat. Eta gustuko duzu? Bai, oso gustuko. Hemen iritsi gara, etorri gaitezen, etorri zuek ere bai. Kalakanen estanera gatoz, izan ere hori da, Ziburuko eskolatik datozen ikasle hauek, Zaratik etorritako ikasle hauek, Kalakan horixe zeukaten buruan, eta zue ikusteko gogoz etorri dira. Zer sentitzen duzu zuek olako gazteak zeuengana hurbiltzean? Poza, eta nunbaitan gure lana ere nunbaitan gazten dako egiten dugu pixka bat ere, edo ondoko belana uldian den dako, kantu zahar horiek nunbaitan modernizatzea eta da gazte hori pentsatuz ere bai, nunbaitan haiei gustua emaiteko kantu horien kantatzea eta entzutea eta joan bilatzea liburu zahar horietan nunbaitan sortu nahi balin baduten nunbaitan hortik abiatzea gure ustez gauzon bat da gure kulturaren dako nunbaitan. Eta bai, poza, horrea, gotasuna, eta bai, eskerrik asko, mutilek. Eta zuek, zer sentitu duzue pixkate Kalakanekoak hementxe bertan zuzenean ikustean? Poza edo ezakin nola esplikatu, sentimen agerro bat da. Izan ere, euren musika entzuten duzue, jarraitzaileak zarete? Bai, aski, bai. Entzuten dut haien musika eta asko maite dut. Eta gustatuko litzaizuke euren sinaduraren bat lortzea? Bai, asko. Bai, asko. Ilusio handiarekin etorri dira, ez dakit hemen zuzenean sinaduraren bat egiteko moduan izango zaren ikasle hauendako? Bai, noski, nola ez behintzat. Bai, apa gaztiak. Hementxe, zuzenean, Kalakanekoak, funtzionatzen ondo, ostia, jazta. Aupa iparraldeko, Gazteria, hortzen, sinadura. Hoxe, hemen aprobetxatuko dugu. Gora gazteak beti. Bueno, erakutsiko dugu posterra hau. Hartuko dugu. Hori da. Holaxen. Eta zeuek eman. Hori da. Bikain. Bueno, zer? Milesker gainitz. Lehortzen utziko dugu. Eta gero nun ipiniko duzu, zuen gelan adibidez? Bai, nire gelan. Bai? Bueno, ikusten dugu hemen gazteak ilusioz etorri direla gaurko honetan azokara eta pozik joango direla baita ere hemen ikusi eta jaso dutenaz, miren. Gustora gelditu direla zalantzarik ez. Libe da Alain Agirreren azken lana eta arekin ere izan gara. Proiektu bat igiri gendun, ereinekuek eta nik, alkarlanien, eta
Eta, bueno, lehenengo nik hor botan otzoien idea pilo bat, eta baietz, eta ongitorri dana emondostien, eta bueno, gero horrek ideiak aldatzen jundiez, pertsonaia bebai, pertsonaien izakerie bebai, eta bueno, borokorrien da, hola nea purbela urtut esan da kolekzio bat, txandaka izenekue, eta lehenengo liburu edamaren, bigarren alibe, hirugarrena buruen dakot, eta bueno, erdizke idatzitze, ena oso seguru, idatzi gotenaren inguruen, eta bai badakot, ikusten dut. Hirugarrena da oier, eta gero laugarrena uste dut izango dela ane. Eta, bueno, purbeta holan, bidea itzen zuti ez, ni neure bideen abigetzen, marenegaz, libegaz, oierregaz, eta hor da biltzezen ane pertsonaia danak, ezta? Libe Unibertsiatin dau, marene batziergue lehenengo mailan, geuziera ez dutzatimon garrantzi askorik horreri, eta gainera badakitz hasiera baten bakarrik dela, eta hasiera baten bakarrik izango dela, hola, denpori aurrera due, nik pertsonai batzutakot ez buruen, eta historio batzu, bai ez dakitz, berreri dinot ez dakitz zeintzuk gehiago etorriko dazte zen. Adibidez, Liberen ama da, pertsonaia bat niri atentzio pioa ditzuten doztena, eta gogo emoten dozt beste taula batetik, oholtza batetik ikustie bera, eta beste... Orduan da purbet hori, ezta? Jolasten ibiltzie, eta nipet pioa disfrute dut, hau idazte den, eta sentiten dute honekaz liburuekaz olgetan abiela. Lehenengo liburuen maren ekartzen daue protagonismo eta narratzaile beraren gandaue enfokatuta, bigarren liburuen Liberen ikuspuntutik kontaten da gehiz hau, pertsonaiak agertzen diez liburuetan, bai beste maila baten edo beste plano baten, beste plano baten. Eta purbeten nire idei hori izan ez da, kontatie ez historio bakar bat, eta ez novela bakar bat, eta hau da, novela batzuk kontatie kolekzio baten barruen arilkatute dauzenak, eta arizekaz olgetan ibiltzie, jolasten ibiltzie, hau da, marenen eta liben artien ari bat hau, liberen eta oierren artien bebai, marena, osea hor, aztertutie bakoitzak euren artien dauzen arizek eta leku desberdinetatik ikustie. Kolekzioen zier, liburu batetik bestera denporie pasaten da, eta eurek hasten du ez, eta ez bakarrik adinez, osea, pertsona modure. Eta ni peolan sentiten do, liburu honekaz nire bai hasten nuen, eta hori gauz ederra da. Eta iparraldetik, kanbotik datozen ikasleekin da, Amaia Txintxurreta, aurrera. Kanbotik datozen ikasleekin gaude, bai, eta zuek ere badituzue etxeko lanen batzuk egiteko, ezta? Bai. Aurretik baina, zer da hemen ikusi duzuena? Liburuak, CD-ak, DVD-ak. Dena euskaraz, en fait. Dena euskaraz zen. Eta hori askar jarroa da iparraldean ez da. Beraz, hemen ohartu zarete, iparraldean, hemen erdian jaipinik nahi zuen erdian, iparraldean hain ohikoa ez dena, hemen entzun duzue euskaraz, ikusi dituzue euskal produktuaz beteta dagoela azoka hau? Bai. Lehenengo aldiz etorri zarete azokara edo aurretik ere? Lehen aldia da. Eta ze impresio jaso duzue? Biziki ongi da, dena euskaraz eta jarroa da. Euskaraz nintzatzen algira eta iparraldean frantzesez borzotuak gira nintzatzea. Eta jende behiak ikusten ditugu. Gustura orduan 12-13 urte dituzue zuek, ezta? Bai. Eta gustura ikusten ari zaretena orduan? Bai, ongi da hemen. Bueno, esan dugu hemen, etxeko lan batzuk badituzuela, zer bete duzu esaterako? Betetu dugu, nola noiz sortu zen azoka, zenbat garren aldia zen gaur. Eta zer falta zaizue adibidez, oraindik ez duzuena lortu eta oraindik egiteko daukazuena? Toki batzuk atxeman behar ditugu eta, voilà. Plateruena adibidez? Plateruena adibidez? Bai. Galdetuko dugu ean non dagoen plateruena eta joango gara? Bai. Bai? Ados. Bai? Bai. Hemen
nik uste dut hemendik aterata nahiko erraixera aurkituko dugula. Joango gara? Bai? Ea guazen, Plateruena aurkitu behar dute iparraldeko gazte hauek, izan ere gaurko egun honetan, ikasleen egun honetan, asko eta asko dira, iparraldetik, Nafarroatik etorri diren ikasleak, eta kasu honetan, 12-13 urteko gaztetxo hauek, euren etxeko lan horiek betetzereko asmotan, Plateruena aurkitu nahian dabiltza, ea hemen atetik ateratzen garenean, ea ikusten dugun, ezta? Ados. Ia. Egun guztirako etorri zarete, goiza pasatzera bakarrik? Joanen gira bietan. Ordu bietan joango zarete? Bai. Zenta Ea. Landako kanpora atera gara eta hemen ikusten duzu zerbait? Bai, Plateruena hor da. Aber, hor ikusiko dugu, Plateruena hortzen. Beno neskak hortzen Plateruenara bidean utziko zaituztegu, mila esker eta ondo pasa eguna. Mila esker. Eta disfrutatu euskaraz, euskal kulturarekin gaurko egun honetan, bale? Bai. Ondo izan? Mila esker. Agur! Beste kontu batzuetara egin behar dugu, izan ere, pederastia kasu ez hitz egiteragoaz, jarraian edo horren gainean idatzi duten liburu batez, gutxienez. Ez duzu abusatuko pederastia kasuak Euskal Herriko Elizan izena du, Inigo Astizek, Alberto Barandiaranek eta Miren Rubiok aurkeztu duten liburu hori, 3 elkarlanean idatzitakoa. Eta hemen ditut Alberto Barandiaran eta Inigo Astiz. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, elkarlan baten emaitza da. Bai, Irun artean egindako ikerketa lan bat, kazetaritza lan bat, eta ez bakarrik gu Irun, nik uste atzian edo bintza protagonista diren jende askoren alegina dago hemen, alegina bere urte askotan isildutakoa kontatzeko, eta lan kolektibo bat da iaia. Erreportajeran datorrena, ez dakidana da, bakoitzak bere zatia egin duen, nola egituratzen den? Liburuak kazetaritzaren formato kasi guztiak lantzen ditu, badaude elkarrizketa formatuan landutako pasartea, badaude reportaje modura landutakoak, eta 6 eskutara egin dugu, eta uste dut 3 burutara ere baietz, ze ez da bakoitzak berea idatzi duela bakarrik, baizik eta bestearen parterako esan dezagun ere materiala bildu dugu, eta izan da holako josketa lan bat sorkuntzan beraren ere. Pederastia kasuak Euskal Herriko Elizan, Euskal Eliza ere ez dagoela salbu, entzun izan ditugu, Australian, Irlandan, Estatu Batuetan, eta abar, baina Euskal Herrian ere horrelakoak bizi izan ditugula. Zein da abia puntua? Abia puntua gure kasu personalean da pelikula bat, Spotlight pelikula, ikusi genuna kazetari bezala holako green batekin, guk ere ikertzeko eta guk ere begiratzeko. Eta gero, esperientzia personala bai, ikastetxe bateko esperientzia ilun bat, eta baina batez ere gogo bat aztertzeko hemen gertatutakoa, berala konturatu ginen hor lehen esan dudan isiltasun handi hori dagoela, lotxa kolektibo bat gauza honi buruz hitz egiteko, eta Elizak hemen izan duen garrantzia kontuan hartuta, eta oraindik daukan garrantzia kontuan hartuta, garbi genuen hau ezin zela salbu egon, hau azken urteotan mundu osoan zabaldu den giro bat da, gauza hori buruz hitz egiteko, eta hemen isiltasun erabatekoa egon da, eta oraindik iaia badago, eta orduan, alde hortatik bulkada periodistiko bat, eta gauzak jendeari ahotsa emateko gogo badago. Da gai bat, ez dakit, denok entzun dugu, ez? Alako elizaetan, alako eskoletan, apaiztek egiten zuten hau, bestea. Igual ez abusu hitzarekin berarekin, baina horrelakoak... Bai, nik uste liburuan erakusten den gauzetako bat da Euskal Herriko Eliza ez dela salbuespena beste elizetan gertatu den horrekin konparatuta. Eta beste gauza bat ikusten dena da, hain justu abusu hitza agertzen edo erabiltzen edo gure repertorioan sartu den momentutik, ez? Jende askok esan duela bai. Nik ere, orain nahin zabaldu dago, nik ere, ez? Nik ere sufritu nuen abusua, nik ere, eta hitza sortu denez geroztik, isiltasunari zirrikitu bat egitea, nik uste dut
errezago izan dela eta pixkat gizarteak ere abusu hitz horrekin permisibidade handiagoa izan duenez eta lotxa pixka bat akaso rebajatu denez gizartean eta holako kontu bat horrek erreztu du jende batek orain urrats oso ausart bat ematea esateko, bueno, niri ere pasa zitzaidan eta kontatuko dut, kontatu behar dut, oso prozesu zailak dira ikusi ditugunak, kontatu du biktimak bizi izan duten hori bizitzeaz aparte, hori ja biktima nahiko, hori isiltzearen lotxa eta pixu hori bizi izan dute urte luzez, eta orain zirrikitutxo horiek edo hasi dira. Hori du ere, isildua izan den gai bat izan dela urteetan eta urteetan eta urteetan. Zergatik gertatu da hori? Bueno, hemen liburuan nahiko garbi gelditzen da botere ariketa bat dago, eta boterea dagoen guztietan beti dago bat bestea zanpatzen duna, eta gaina boterea dakana hori egiteko. Beraz nola, boterea dakan, kapaza izan da isiltzeko Agustia eta Elizak izan du boterea, eta badut, esan dugun bezala, baditu bere mekanismoak Agustiak gordetzeko eta isiltzeko. Horrekin batera, esan beharra, gizartean, egonda horrekiko olako isiltasun bat, olako ikusezintasun bat, olako lotxa, lehen aipatu dugun lotxa kolektibo bat, posibilitatu duena batzuetan salatu izan denean ere, gordetzeko, izkutatzeko, gelditzeko, etxeko giroan edo gehienez ere lagun arteko giroan. Ez zegoen baldintzarik zirkulo intimo horiek gainditzeko. Horrek guztiak egin du adingabeak dira kasu hauek, beraz salatzeko behar dute laguntza, behar dute babesa, haie bakarrik ezin dute, eta horre guztiak lagundu du, ez da hemengo kontua bakarrik, hori mundu osoko kontua da, Eliza inguruan, baina hemen, hain zuzen ere, gure ustez garrantzitsua zena esatea, ez hemen ere bai. Duela urte bete inguru estanda egin zuen Juan Cruz Mendizabalen kasuak, ez dakit hori ere jasotzen den, horiek eta gehiago suposatzen dut. Bai, nik uste dut kasu hori bereziki sakon lantzen dela eta erakusten duela kasu horri liburuan ematen zaion tratamentuak zein izan den gure asmoa. Ez dela inbeste zenbat kasu egon diren kontatzea edo zenbaketa egitea ja nahiko zaila dena, akzesoa ez da librea zenbait datutegitara adibidez, hori baino gehiago gure asmoa izan da ez zenbat, baizik eta pixkat kasuen testu ingurua azaltzea. Zergatik, aipatu dugun hori, zergatik funtzionatu du isiltasunaren mekanismo horrek, zergatik Elizak eta nola lortu du isilaraztea, eta pixat testu inguru hori eta nolakotasun hori bildu dugula. Hori izan da idea eta Mendizabalen kasuarekin lanketa hori egiten da, eta badaude gero hortaz gain, 5-6 kasu nahiko era sakonean, eta nik uste dut erabat humanoan landutakoak. Suposatzen dut, ez dakit Eliz Barrutiarekin elkarrezketarik egin duzuen, ze informazio eman duten beraiek, Elizak berak? Bueno, hainbat Eliza inguruko hainbat jende elkarrezketatu dugu, apaizak, apaizoiak, teologoak, kanonistak, baita ere Jose Ignacio Munilla, Donostiako gotzainare elkarrezketatu dugu, eta hori, berritasun ere badaz, gauza hori buruz oso Eliz goi mailako jende oso gutxi gitziten du, eta gu pasatu genien hainbat galdera, erantzun ditu batzuk ez denak, baina erantzun ditu, eta alde hortatik, Munillak bi gauza gutxienez interesgarri esaten ditu, esaten du baietz Eliza gaizki eta berandu errazionatu dula kontu honetan, eta esaten dure bai Eliza badula ardura plus bat kontu honetan, ez dela egia da gizartean orokorrean beste esparru batzutan, beste erakunde batzutan gertatzen dela, baina Eliza badula plus bat berak rebindikatzen edo zabaltzen duen mezuaren kontra dijoalako abusuen gaina, ez da. Alde hortatik interesgarria elkarrizketa. Egia da ere bai, topatu ditugula isiltasunak ere bai, eta ez hitzaiteko gogoa, eta oraindik bidea handia egin behar du Eliza kontu honetan, behar duelako ariketa bat, barne ariketa gogor bat, eta batez ere utzi behar dio opakotasunari eta isiltasunari, ze jarraitzen du oraindik
opakotasun hortan etengabe, ez da? Bai, ez, esan behar nuna zen, bildu dela biktimen hitzak, bildu da baita ere apez munduko, eliza munduko jendearen hitza, bildu da psikologoen hitza, bildu dira soziologoen hitza, bildu dira... Hori da, esan dudan alen ez, testu inguru horri erreparatzeko betaurreko diferente askotik begiratu diogula fenomeno honi, gertakari honi, eta... Biktimek eurek izango dute, garrantzia berezia hemen, ez da? Bai, argi eta garbi. Nolabait kontatu dute, hori asko da, ez? Bai, denbora asko pasa dugu biktima batzuekin, eta batzuekin bereziki denbora asko hizketan, eta denbora hori eskaintzen, justu ere, mine hori, hainbeste denboraz ezkutuan, eta minez gordeta izan duten mine hori, lasai kontatzeko, eta testu inguru horretan. Hortxe bai, Inigo Astizek, Alberto Barandiaranek eta Miren Rubiok idatzi dute, ez duzu abusatuko pederastia kasuak Euskal Herriko Elizan, hemen Durangoko azokan ere eskuragarri dagoena, eta mila esker bi hemen egotegatik. Zuei. Eraso zuen. Beste baterate. Eta ikasleekin jarraituko dugu, kasu honetan Donibane Loitzunetik etorritakoekin delako Amaia Txintxorreta. 15 urte dituzte, hementxen Donibane Loitzunetik etorritako ikasle hauek eta aurten lehendabizikoz etorri dira Durangora azokaz disfrutatzera. Ara eta ona landakon eta hemen inguruetan ibili ostean atseden txiki bat hartu nahi izan dute eta hemen aurkitu ditugu 10-etakoa egiten. Zer moduz joan dago izazuen dako? Oso ondo, leku oso polita da, liburua hainitz aurkitzen alditugu eta zedeak hainitz ere bai. Eta gauzak asko derbendinak bat dira. Eta oso interesgarriak. Lehenengo aldiz etorri zarete azokara, zer ikusi duzue, zerrekin gelditzen zarazu? Ez dakit, liburuekin oso politak eta jendeak ambiente ona badago, ere. Ez dakit, nik ere, norbaiteri esan dut nortatik etortzen direla eta mundu, ez dakit, Euskal Herriteako parte desberdinetitik. Ederki. Kontzerturen batzuk ere ikusten egon omen zarete uste dut, ezta, hotxenean? Bai, kontzertu bat ikusi dugu. Musika oso ongi zen. Eta ez genuen ezagutzen musika hori, baina gauzak desberdina ikusi dugu. Primera, mila esker, atzera joango gara, hemen ikusten ari gara, ez da, gauza berriak ikasten ari direla gaztetxo hauek, hor mutil batzuk geneuzkan, eta hemen berriz neska kuadrilla. Eurekin eseriko naiz, hemen txen lekutxo bat egiten baldin badidazue, zuek zer modu zuendako ere lehenengo aldia izan da, Durangora azokara etortzen zaretena? Bai, gure lehen aldia izan da, eta Sentoma ikaslekin etorri gara. Premierreko eta sekondeko irakaslekin, eta hori. Bai, oso ondo egon gera. Kuadrilla polita, giro ona orduan zuek hemen. Ez dakit erosketaren bat egin duzuen, libururen bat, diskoren bat, zerbait erosi duzuen? Nik ez, baina besteak bai, eta liburuak eta zedeak bat dira, eta oso ongi da. Bai. Zer iruditu zaizu barrura sartu eta horren beste jende, horren beste liburu disko ikustean? Ongi da eta pertsonak osoak ikusti bat ditugu eta ongi zen. Eta euskaraz ere bai, ez da hemen euskaraz entzuten ari zarete hemen inguruan, ez da? Bai, asko, bai. Euskara diferenteak, bai. Euskalki diferenteak igartzen dituzue? Bai. Aberasgarria. Bai, oso ondo. Ederki. Eta hemen zuekin irakasleren bat ere etorri dela uste dut, ez da? Bai, bi irakasle etorri dira. Non ditugu? Iez egin aldigu. Bueno, dira biak. Bi irakasleekin etorri zarete orduan zenbat lagun? 15 urteko zenbat lagun? 15, 21, eta besteak 13 dira. 13 zenbat ze urtetakoak? Gu baino urte bat. Zarragoak? Gehiago, bai.
Eta hemen txerator Olivia irakaslea ere bai, izan ere Oliviaren ardurapean etorri dira gaztetxo guzti hauek, etorri ona, Olivia. Bueno, zeuretzako urteroko zita izaten da, ezta? Eskolako ikasleekin batera Durangoko azokara etortzen zarena. Zer izaten da ikasleendako egun hau? Beraz, pasatzen dugu hemen egun guzia, aldu gira goizeko 9:00-etatik aintzina, eta gero lauetan itzultzen gira ipagalderat, beraz, helburua da pixka bat erakustea hemen liburu diska berriak euskaraz. Ara, azken berrikuntzak eta hori da, erakusteko ikasleri. Eta gustura ibiltzen zarete hemen? Bai, biziki, bai, eta gainera gaur ikasleen eguna denez, eta beraz beste kolegioak ere hor ditugu, beraz gustora etorri gira bai. Bueno, atxeden txiki hau hartu ostean berriro ere azokarekin disfrutatzen utziko ditugu guztiak. Mila esker eta ondo bukatu gaurko eguna. Bai, mila esker handi batzueri. Izan ongi. Ago. Primeran. Ara iparraldekoak. Iparraldetik asko eta asko etorri direla gaur hona, Kanbotik, Donibane Loitzunetik eta abar. Bueno, ikasleen eguna ikusi duzue eurak izan dira gure saioan ere protagonista, eurak jarraituko dute izaten gaur ere protagonista, eta gu arratsaldean 7:00 hemen izango gara, Txomin Madinaren eskutik bukatzeko atzo. Plateruenan Gobernors taldeak egin zuen kontzertuarekin egingo dugu. Ondo izan, bihar arte.